Txalaparta Euskal Herriko soinu tresna bada, perkusio tresna bat, alternantzian jotzen dena. Ezaugarri nagusia hori izango litzateke, perkusio tresna beste horiekin alderatuta, tresna honek eskatzen digulako denbora zatitzea, alternantzia. Eta improvisatzen dena asko. Beste jolearekin batera, esaldiak osatzen dira, nolabaiteko dialogo bat mantentzen da, eta azken finean, beste jolearekin zehozen musikala, momentukoa, bilatzen da, zehozen pasatzea, bien artean musikala. Nire aitak erakutsi zidan. Nire interesa hasieran praktikoa izan zen. Ez neukan interes berezirik tresnan, baina Madrila joan nintzen ikastean, 17 urtekin. Eta aitak esan zidan, bazegoela jende interesatua Txalaparta ikasteko. Eta nahi banun, berak bazegoela niri irakastea, eta ni gero jende honi erakustea, eta hori nire ogibide izatea Madrile. Eta baietz esan nion. Orduan, ikasten hasi nintzen berarekin, hemen Hernanin, eta sorpresa izan zen, maite bindu nintzen, erabat tresnarekin, asko, nire pasioa bihurtu zen, eta bai, hasi nintzen Madrilen klasek ematen, baina hortik aparte ja, eta hortik aurrea, aitarekin asko jo izan dut, bere talde desberdinetan, disketan, gero irakasle jarraitu nun Oiartzungo musika eskolan, eta azkenik, Hernaniko musika eskolako Txalaparta irakasle bilakatu nintzen, beha jubilatu nintzen, eta lanpostuan ikatean nun, eta Txalaparta festa antolatzen jarri nintzen, hortaz aitarekin Txalapartan bitartez harreman handia eduki dut.